Red Line Mecanic-ak ez du igoera fasea jokatuko. Azken jardunaldiko partiduan nagusitasunarekin irabazi dio Unamunori. 79 eta 77 izan da azken emaitza. Halere beste emaitza batzuk ere alde behar zituen Tolosako taldeak igoera fasea jokatzeko. Eta ez ditu aldeko izan. Gainerako partidutako emaitzak ez diote lagundu takeri. Larunbateko partiduak eta oro har demoraldiak eman duena baloratzeko, hemen daukagu Kaiet Bidaurre. Taldeko jokalaria, ongi etorri. Egunon bai. Bueno, erraz irabazitzen duten ez, larunbateko partidua, Unamuno zenuten aurkari, lehen zatien dagoeneko ja 20 gainetik, partidua demoraldiko erosoenetako bat izan zen. Bueno, aurkaria zeintzan kontun hartuta, guk ala espero genuen izatea partidua, dinamika nahiko galtzailea zuten, orduan bagenekien, aurreneko laurdenean gu indartsu ateratze baginen eta markagailuan tarte polit bat lortu ezkeo, beraiek seguraskire urte guztian pasatzen bezala, besoak jetxi eta partidua errezago izango zalagutzako. Eta suertea aldeki genuen, aurreneko kuartoa eta bigarrengoan ikusten oso onak atazitezkigun, saskiratze asko eta batzuk oso horretxa lortu diuz, abantaia handi lortu genuen, da nik uste beraiek ja bigarren zatia bukatzeko partidua botatzat eman zutela, nahiz eta gero 3. eta 4. laurdenetan, abantaia murriztea lortu eta behintzat ez ziren jun Bilbo aldera, 20 puntuko desbentaja horrekin, azkenen buruz uste da, 6, 12 hori da, 12koa izan duzan. Demoraldia bukatu da, 6. postua lortu da, ez da egoera fasea lortuko, zuek irabazi beharra zenukaten, hori bai egin zenuten, beste emaitza batzuk ere aldeko behartzen dituzten, azken jardunaldira etxekolanak egin gabe iristearen ondorioak. Bai, egizan urtea hasiren nola planteatu zen, esan liteke dezepzio txiki bat izan litekela, egoera fasean ez sartzea, baina gero urtean nola jundan ikusita, zenbat jokalarik ezin izan duten erabat entrenatu eta erabat jolastu, beste 3 baja eduki diteu, eta azkenean taldea erabat berriz asmatu behar izan da, eta nik uste lehiatzea lortu da, pega bakarra hoi lortu dugu azkeneko jardunari da ozioakin aiatzea, baino besteak zein zuten menpe geuden eta horrek asko okertu du ozaildu gure bidea playoffetan sartzeko. Azkeneko partiduan hori gertatu da, alere denboraldian begiratuta hortxe aberajen erruz, partidu batzuk esperoetzirenak ere ez dira irabazi. Atzera begiratzak ezer gutxitarako balio du, baina aukera bazegoen. Bai, hasiera baten da naiz da, kategoriko espero zanez gu goran egongo ginara, baina ikusita gero bukeran ze emaitzak emandu dien eta ze nolako nik uste aspaldin ez duen ikusi olako berdintasunik bukaeran. Sailkapenean egia esan konfunditzezpa naiz, usten dut 3. 8. berdinduak bukatu dugu. Eta aurrenekotik markatzen duen, descensoa markatzen duen postura arte, 2 partiko diferentzia. Orduan, taldeak oso berdintsuak izan gara eta olako ligatan akatsak garesti ordatzen dira. Aipatu nahi nuke ez, demoraldia bukatu da balorazio egiteko garaia eta beste albistea larun batekoa Jon González taldeko entrenatzaileak 10 urteren ondoren taldea utziko duela adierazi duela sare sozialen bidez. Bai, guri partidua hasteko esan zigun, nola etzula segiteko intentzik, etzula ziklo bat bukatu dela eta behako haingoz behintzat petxetu inberdula zein berdun, orduan partiduan disfrutatzeko. Azkeneko izango zan lez, denak pozik bukatu guen zan temporada. Eta, haizu, azkenen hoi da, berak uste du 10 urte da gero bere zikloa bukatu dela, nik ez daukate zer horren kontra, pena asko ematen ditu, usten duelako, gauza asko erakutsi dizkigu, baina, azkenen take personak osatzen dute eta persona bakoitzak egoerak bakoitzak baloratu du. Berak ala aukeratu du eta
nik ez dut zerrez besarka handi bat eta guain lagun bezala jarretuko dugu eta ez dago beste harremanik, lehenu entrenago eta laguna, guain laguna. Hauzi izan da partidoak eman zuena, demoraldiak eman duena, eskerrik asko, hona etortzagatik, Kaiet, eta beste bat hartu. Bale, ni esker. Bai, gaur gure lanakin diteula, estima aurretik ez ditula etxeko lanakin, ze gaur nahiz eta guk irabazi beste emaitza batzuk behar genitun. Eta bueno, behintzat sentsazioekin bukatzeko, garaipenakin bukatzeko, lehenengo zatia oso nahi izan da, bigarren zatien pixkat erritmoa jetxi deu, partida erabakita zeolako, baina bueno, beti da garrantzitsua udara garaipen batekin jutea, sentsazioekin. Lehenengo laurdenen 20 puntuko aldea lortu deu, beste entrenatzaileak kaleratu izan da, eta beraiek pixkat beso jetxituzte. Hala ere amaieran gure akatsak baliatu dituzte abantaia murrizteko, ez dugu ez duazuni pasa, baina bai izan da segurazki denboraldiko partio erosonetariko bat. Egia esan oso zaila zeon, oso zaila da Final Fourra jokatzea, estadistikoki 64 aukera posible zialako eta 14 aukeratan bakarrik lortze genuen Final Fourra jokatzea. Eta bueno, lastima da, berajek aurka daukiteula, gutxigatik aldein diguten partiduk, eta guatuko gea, akats txiki horietaz, igoerak ez burrukatzeko azkeneko aste honetan. Denboraldia ez da erresa izan, jetxira batetik entozelako, taldean aldaketa desente egon dira, juniorrekin kontatu deu, bigarren taldeko jokalarikin, eta azkenen talde berri baten sartze zanen, pertsona talde berri bat, dinamika horietan sartzea ez da azkarra eta erresa, baina bueno, tarteka lortu deu taldeak ondo jokatzea, falta izan zaigu igual kontinuidade gehiago entrenamendutan jendeakin eta lesiokin zorte hobego aukitzea, baina bueno, orokorren goiko parten ongeia denboraldi osoan eta nik uste pozik eoteko moduko denboraldi izan dela. Azken finean guk gaurko gure lana zen partido irabaztea. Nahiz eta taldeko garrantzitsun askon baja gaunekan, baina gure lan hain deu. Partido berez lasaia izan da, diferentzia handiakin jungea, nahiz eta eskanbia pixkate onda arbitroakin, beste entrenatzea espulsatu eta gauza asko handia. Baina bai, nahiz eta nahiko diferentzia handiakin jungea, bukaeran pixkat beldurtu da eta maike jarri dira, baina generalen lasai ibili da. Denboraldia pertsonalki nahiko txukuna. Jakinik lehenengo buelta guztia lehenengo postun pasa genula, berez ditzukan itxurik jeisteko aukera genuzkala, azken finen ez berez lau jeistezian, baina beste ondorio batzugatikan 7 jeisteia. Eta ez genuen espero inorren ikustez jeistea, ze lehen gortetide jeitsita gatoz. Eta, azkenez sustoa izan da, baina denboraldia berez txukuna eta zoriontzeko ekipokoi. Azken finen lortu dugu ekipo txukun batitea eta giro ona sortzea.